Kaixo, gaurko platera marmitako izango da, baina ez marmitako arrunta. Erabiliko dugu itsas belarra hegalutzez ordez. Wakame itsas belarrarekin aperitibo osasuntsu eta freskoa ikusiko zuen, ze ona egongo da. Lehenko gauza ingo duguna da, hidratatuko dugu wakame alga itsas belarra. Ikusiko zuez nola zabalduko diren. Botatzen dugu urotzean eta berehala ustiko dira eta hidratatuko dira. Utziko dugu 5 minutu uretan. Bitartean, egingo dugu hemen nahasketa bat. Botako dugu bol txiki baten azukrea, limoi zukua, tantxo batzuk, hola, eta soja saltsa. Eta ondo nahastuko dugu azukrea desegin arte. Hori egin ondoren, erreserbatuko dugu. Ja, 5 minutu pasa dira eta ikusi nola zabaldu diren, nola busti diren itsas belarra, wakame hau. Eta orduan egingo duguna da, eskurritu pixkat eta nahasketan botako dugu. Horatu, hor daukazuela, daukagula soja, azukrea eta limoi zukua. Pixka dio. Bale. Orduan ja hemen dugu. Egingo duguna da ondo nahastu. Eta gehituko dugu azken osagaia. Da sesamoa. Eta ondo nahastuko dugu. Azken pausoa da, eskurrituko dugu pixkat eta plater baten jarriko dugu. Holaxe. Sesamo gehiago botako dugu gailetikan eta apainduko dugu. Horaxe. Oso aperitibo freskua daukazu hemen. Botako dugu lehenengo oliba olioa pixkat. Horaxe. Gero daukagu baratxuria. Eta niri beti gustatzen zait pixkat baratxuria egitea. Beste osagaiak bota baino lehen. Utziko dugu hor. Horaxe. Orduan orain botako dugu tipula txikituta baita. Eta piperra, bai gorria, bai berdea.
utziko dugu hemen, gutxi gora bera, 10 minutu, sua ertainan, ondo itxeko barazkia. Bueno, barazkiak rehogatzen dauden bitartean, prestatuko ditugu patatak. Hortarako, kaskatuko ditugu patatak. Nola? Sartzen dugu hola, eta hemen rasgatzeu, hori da kaskatu. Eta zergatik egiten dugu hori? Hori egiten da ondo egosteko patata. Horrela beroa oso ondo sartzea patatan eta oso ondo egosten da. Hora egiten dugu, kaskatzen dugu, eta mosten badugu dena zuzen enkaiatu daitezke. Eta zer da enkaiatzea? Gogor rehatzen dira. Naiz eta egosi denbora asko, beti gogor rehatzen dira. Eta hori da, tapatzen ditugulako. Horregatik guk, patata riojana edo paramitako bat egiteakoan, hobe da beti tapatzea lapikoa, patata botatzean. Orduan, nik moztuko ez dena hola, eta prest izango dugu, barazkietara botatzeko. Bueno, ja pasadia 10 minutu eta ja barazkiak erdi egin da daude. Orduan, zeingo dugu, gehituko dugu patata. Holaxe. Nahastuko dugu pixkat. Eta zeingo dugu. Tomate saltsa bota. Chorizeroen aragia ere bota. Pikantea. Nahastuko dugu pixkat. Horrela hartzen dugu pixkat. Kolore gorrixka. Botako dugu gatza. Eta ardo txuria. Beti ardoak botatzean utzi behar da evaporatzen. Beti. Bestela agian garratza gera daitezke gisoak. Orduan, mugituko dugu la pixka. Eta utziko dugu pare bat minutu, eta pare bat minutu horretan ja ardoa evaporatuko da. Zein dezakegu bitartean? Hemen daukagu wakame alga, itxasbelarra. Dago lehortuta, baina gero zabaldukoa, ikusiko duzu. Orduan, gehituko dugu itxasbelarra. Honek arrain zaporea emango dio marmitakoari. Marmitakoa bakizue beti arraina. Eta bain azkenik ura botako diogu. Patata kudritu arte, ez urgehiegi. Hola. Barazki salda baduzu ere, bota dezakezue, Holaxe. Eta nola esan dizuedan lehen, oso garrantzitsua da lapiko hau tapatzea. Eta hori ingo dugu. Etxiko dugu sua, su ertainara, eta utziko dugu gutxi gora bera 20 minutu irekiken. Bueno, ja 25 minutu pasadia eta ja patatak egosita daude. Gogoratu, beti tapauta. Orduan orain ja, tentuko dugu tapa eta zerbituko dugu. Bakizue gixatu hauek hobe daude hurrengo egunean, gaur baino. Baina hala ere itxura ona dauka. Holaxe.